Eta tamalez esan dut hau izango dela, azken saioa gaurgoz, gehiago nahiko nituzke, baina tira orain, zentratu nahiko duguna da zein den pertzepzio soziala, gizartearena, eta zer handi bada zuei hemen aurkeztea hemen ditugun panelistak. Azteko, Damia Srivastava aipatuko dut. Kanpo kontseilaria da, International Forestry Student elkartekoa. Damia, zuk esperientzia duzu Indiako asogentzak, eta kontinente horren inguruko ezagutza duzu, beraz. Gaur egun Europan bizi zara, Alemanian lan egiten duzu, eta beraz baduzu, beste ikuspegi hau ere, Europako eskalarena. Pozpozik gaude, zu hemen zaudelako, eta zure ondoan, hor ikusten dugu, ez da ikasle gazte bat, eta baizik eta da paisai eta ekosistema kudeaketako gure esperientzia handiko aditua, James Hutton Institute eko kide da, Aberdeenen dagoen institutu bat da, aparte ikertzaile gisa esperientzia luzea duzu, eta basogintzako ikertzaile tradizionala izateaz gain, ikuspegi holistikoa ere landu duzu. Hau da, aurreko panelean ere aipatu ditugu 3 zutabe dituela alor horrek eta ikusi behar dugula 3ak nola landu aldi berean. Bilen ondoren, hementxe dugu Monsieur Lafont. Monsieur Lafont jauna da Europako hegoaldeko basozaleen batasuneko presidentea eta Akitania berriko elkarte bateko kide ere bai, ordezkari, 2015an zabaldu dut elkartea, eta suteen kontrako eta basoen aldeko elkarteko kide eta USEko kide ere bada, USE da konferentzia honen antolatzaile eta anfitrioa, ongi etorri. Eta bere ondoan, Oskar Azkarate dauka, Baskegur ekoa, gurekin batera lanean aritu da proiektu askotan eta horregatik gara aspaldiko lagunak. Oskarrek osongi ezagutzen du hemengo egoera, eskualde osokoa eta badaki nola funtzionatzen duten hemengo baliokateek eta nola funtzionatzen duen hemengo lehen gaien eta baliabideen kudeaketak nola doan produktua merkatura zer nolako oztopoak gertatzen diren, eta zer nolako oztopoak dauden politiken eta arauen sortzean eta haien implementazioan. Eta Oskarrekin batera, badugu beste persona bat, ez bazazue gaizki ulertu, duela 10 urte Galizian berarekin maite bindu nintzen, konferentzia batean parte hartu zuen. Fermin Olabe, espero dut ongi oskatuko nuela, ongi etorri. Aurkezpen bikain bat egin zenuenan, hau da, gauzak nola funtzionatzen duten erregulazioa dugunean aurrez aurre, politikak, eskaera jakin bat, eta nola lan egin gaur egungo lege esparruan. Aurkezpen bikaina izan zen. Beraz, zurekin hasiko gara, ikuspegi soziala buruz hitz egin nahi dugu, gizartearen pertzepzioa. Asko hitz egin dugu ikerkuntzari buruz. Ikusi dugu esparru politikoaren baldintzak zein ziren. Aipatu ditugu erronkak zure ikuspegitik. Aspektu soziala. Zuk nola definituko zenuke? Nolakoa eta zer da gizartea, zer nola baldu eraginik eremu honetan, zein aspektu ikusten dituzu, eta zer nola definituko zenuke gizartean. Arratsaldeon. Hau dugu azken panela, eta hondamenditxo bat da denontzat, baina tira saiatuko gara aliketa hobekien egiten. Erdilo gauden arren,
Tira, lehen bizi eskerrik asko, antolakuntzagatik, eta zorionak nekazaritzako DG-ko ordezkariari, izugarrizko zaparra da erori zaio, hobe izango litzateke ingurumeneko DG-tik hortik ordezkari bat bidali izan balute ark jaso behar zuelako zaparra da hori. Tira, zein da eragina? Printzipioz gizarteak zer perzibitzen duen eskualde batetik bestera asko aldatzen da. Ez bakarrik herrialde batetik bestera, baizik eta herrialde bakoitzaren barruan eskualde batetik bestera, haran batetik bestera, herri batetik bestera. Izan ere gauza hauek lotuta daude kulturarekin, tradizioekin, historikoki ekosistema forestalak nola kudeatu diren. Eta ni Nafarroatik nator, nire etxea dago 55 minutuko distantzia batera, eta hemen Gipuzkoan gauzak basogintzak kudeaketari dagokionez oso desberdinak dira. Beraz, hortxe ikusten dugu, eragin soziala ere oso desberdina da. Nik Nafarroan moztu dezaket eta mozten ditzut Natura 2000-aren barruan ostodun zuaitzen basoak eta autonomia erkidego batzuk badaude Espainian, hori egiten baduzu, ez dakizu kartzelara joango zaren ala ez. Eta ondorioz horrek izugarrizko eragin sozial desberdina dauka, noski? Egon daitezke personaia ugariren manifestazioak zerbaiten kontra, baina ez dakite zer horrei buruz. Eta inork ez die informaziorik eman, inork ez ditut trebatu, da? Hemen ari gara etengabe esaten digute ongi egiten dugula, baina tira, guk ez dugu esan zer dagoen ongi, zer dagoen gaizki. Basogintzaren sektorea ez da bereziki ona gauza komunikatzen. Ez dakit zein den gure ezaugarria, baina komunikazioa ez da gure indargunea, hori oso garbi dago. Eta iruditzen zait, arazo estruktural ugari daudela. Gai bat nabarmendu nahi dute, goizeko guztia entzun ondoren. Hau da, egongela bat izango bagenu bezala. Etxe bat da, eta egongela da mendia. Eta denok egiten duguna da, tabikeak jarri egongela horren barruan. Industria, energia, ingurumena, basogintza, despopulazioa, populazioa, klima aldaketa. Eta denak egongela berean. Eta gainera egongela hori ez da gurea. Guari gara tabikeak jartzen beste norbaiten etxean. Eta beste norbait hori dago bere esanez, bere etxean beste tabike bat jarri diotela. Eta beste tabike bat gehiago. Eta tabikeak jartzen dituzten horien artean ez da hitz egiten. Orduan, komunikazioa, DG ingurumena, DG nekazaritza, segurasko hobetu egin beharko litzateke. Ministerioaren eta eskualdeen artean, ere bai, eta eskualdeen artean. Beraz, azkenean horren guztiaren ondorioz, ari gara gauza bera kudeatzen, 27 artean. Eta oso zaila da, mezu koherente bat, zabaltzea gizarteari. Zein mezu bidaliko diogu gizarteari? 27 mezu. Egurra moztea ona da, egurra moztea txarra da, txoriak ona dira, txoriak txarra dira, gauza osasungarriak erabili behar dira, gauza txarrena da. Tira, arau bidea gainera desberdinak dira, beraz, erotzen ari gara. Horrelakoak gara. Hori da nire sarreratxoa. Bai, txori buruzari zarenean zer esan nahi duzu, Hitchcocken pelikulan bezala, ezta? Bai, Lafon jaunari galdetuko diogu, zein da zure erantzuna? Hau da, zein da gizartearen rola gaur egungo kontekstuan, gaur egungo realitatean basoari dagokion, ez? Eskerrik asko denoi. Etorri naiz. Eta honi buruz hitz egitera, horrelako bilerak, horrelako topaguneak eta eztabaidak lortzea izan da gure Europar Batasuneko erakundeen helburuetako bat. Ikertzaileekin ere biltzeko garrantzia beti ikusiko dugu. Beti ikusi dugu usen hori garrantzitsua zela. Iraganean nork bere laukitxoan sartuta zegoen,
Eta denok desberdinak ginen, eta horregatik jakiteko beharra genuen, hau da, zer nolako korrespondentziak zeuden, zer nolako puntu amankomuna genituen gure artean. Eta prestatu behar izan ginen gaur egun bizigaren hau bizitzeko, hau da, gizarteak baditu espektatiba batzuk basoarekiko. Basoak zerbitzu ugari eskaintzen ditu, baina ez dira beti aitortzen. Frantzian, beti esaten dugu, baso eta zarduratzen garela bakarrik suteak edo ekaitzak daudenean. Baina gizarteari buruzare garenean, Frantzian adibidez, frantziarrek ez dute pentsatzen norbait dagoenik basoak zaintzen. Pentsatzen dute basoa hor dagoela, bere kabuz, eta bakarrik. Baina gaur egun basoa da ondare partekatu bat. Frantzian basoak pribatuak dira, 75 batean gutxi gora bera. Akitania berrian, jabetza da 80%, eta egoekialdean 80%. Nire udalerrian 80%koa, 80% esku pribatuetan dago, basoaz ari garela. Beraz, gizartearen harremana basoarekiko erronka bat da. Beraz, elkartu egin behar dugu, Europar Batzordeko ordezkariekin. Gaur egun, sensazioa dugu, ez gaituztela seriotzat hartzen. Eta orain arte egin dugun horrek ez duela asko balio. Reforestatu behar izan ditugun nekazaritza alorreko lurrak, beharragatik, eta horiek dira, pertsona horiek dira, ez zutenak nahi, guk zuhaitzak landatu genitzan, eta orain gainera ez duten nahi horiek berek, guk zuhaitz horiek moztu ditzagun. Hori landetan adibidez, hor hektare asko dago, itxas inguruko pinua duena landatua, hori baita hor azteko gaitasuna duen zuhaitz bakarra. Hori da, pinu horrek elikatzen duen lurzoru horretan sortzen den bakoitza. Hau ez da bakitzea baizik eta biltzea. Ez da marrubiak biltzea bezala edo meloiak biltzea bezala, ez da usta bat. Da, 50 urteren buruan egiten den bilketa bat. Baina, jendea harrituta gelditzen da, paisaiak eraldatzen direnean. Paisaia mosaiko bat bezalakoa da. Lehen aipatu da, landatutako basoak ez direla benetako basoak, baina gure kasuan horrelakoak dira. Itxas alorreko pinua beti hor egon da. Guk hainbat aldiz bir landatu dugu erromatarren garaiaz geroztik. Napoleonek guru hori saneatu zuen oso ezea zelako, eta guk pinua landatu genuen lehortzeko, guru neura lehortzeko, lurrak lehortzeko. Eta gaur egun mosaiko bat dugu, hor, etengabe birlandatzen dugulako inguru hori. Eskualde batzutan ezin da berriro landatu. Ezin da, ez da landatutako eremuetan bertan ere. Hau da, ereinitako landak dira, useko presidente horrela deitzen die. Eta zergatik, karbono harrapaltokiak direlako. Gure kasuan basoak landatu egiten dira. Frantziako eskualde batzuetan landatutako basoak daude, eta oso zaila da kasu batzuetan zuhaitzak moztea. Eta garrantzitsua da gauza komunikatzea. Ez bakarrik erreakzionatzea, baizik eta komunikatzea. Beti esaten dugu, egoekialdeko baso horiek egon izan ez balira ez zela egongo bioaniztasunik. Izan ere bioaniztasun izugarria dugu. Eta guk txikiei, aurrei eta publiko zabalari erakutsi behar diegu, eta baso horien kontra agertzen diren denei esan behar diegu bioaniztasun handia dagoela hor. Distorsio bat dugu materiaren eta zuhaitzaren artean. Eta hor frogatu behar dugu, basoari esker, aire garbia dugula, eta bioaniztasun handia ere bai. Hori frogatu behar dugu. Egiten baldin badugu, lortzen badugu, eta lortzen baldin badugu, ingurumenaren aldekoekin batera lan egitea, horixe lortuko dugu. Zubiak lortuko ditugu eta eraiki egingo ditugu. Eta hor bai, gizarteak
Ez du horren kontrako jarrera horren besterakoa izango behintzat, baina zientifikoen laguntza behar dugu, politikarien laguntza diskursu hori defenditzeko. Eskerrik asko, oso adibide hona da, lehen eskualdea da Europa mailan, Akitania berria, zifrei dagokienez. Eta oso harronago, nire frantziarra naizen aldetik, zati batean behintzat, orain ingelesera pasatuko da. Zure ikuspegitik, tira, zu ikasten bukatu zenuenetik lanean egon zara, eta zure ikuspegitik, zer falta zaigu gure eztabaidetan? Esperientzia luzea dugu, oso eskertu da nago, oso irekitasun handiz hitz egin dugulako. Dena ulergarria alda, zuretzat ongi ulertzen alduzu, guk esaten ditugun gauza hauek. Bai, eskerrik asko, entzuten egon naiz, egun osoan, gauza batzuk jaso ditut, laburtu ditut puntu batzuk, eta ondorio batzuk ere ikusten ditut. Adibidez, bi puntu nagusi nabarmentzen ditut. Gazteriaren aldetik, Europako gazteen aldetik, eta profesionalen esperientziaren aldetik, hasteko esan behar da, bai batzuk, beste batzuk, eta besteek ere argitasuna behar dugu. Argitasuna behar dugu, guk parte hartu nahi dugu. Entusiasmo hori badugu. Hor adibidez badaude aniztasuna, dago bioaniztasuna, eta badago hor beste hainbat kontu horietan oso gogotsu gaude gu parte hartzeko, eta espero dugu gainera egiten diren lanak eta politikak ikusgarriagoak, argiagoak izan behar direla, eta ikusi behar dugu nola lortu hori, hau da nik atera dudana gaurko hitzaldietatik, eta behar duguna da implikazio handiago bat, parte hartze handiago bat, hau da, formakuntza behar da, jarduerak behar dira, baina parte hartu behar da astapeneko profesional gisa eta gauko bezalako elkarrizketan parte hartu behar da. Horrela, garbiago ikusiko dugu zer nahi dugun, artikulatuela izango dugu erantzuna, eta bestalde, erakundeen laguntza ere behar dugu, eta ikusi behar dugu zer egin dezakegun elkarteen bitartez, erakundeen bitartez, emaitza hobeak lortzeko. Hau da, antolamendu ikuspegi batetik, eta ikasleek ere gainera konexio handiago bat beharko lukete, nahiko lukete, argitasun gehiago ikusi zer nolako gauzak artikulatu ditzakegun, zer nolako kapazitateak eraiki ditzakegun. Eta bestalde emaitzetara bideratutako perspektiba behar dugu. Adibidez, use bezalako erakundeekin sare eder bat dugu, eta batzuk ez daude, persona batzuk ez daude interesatuak, hori egia da, baina nire ustez oro har gazteria interesatua dago, baina nahastuta ere bai, hori da, argitasun falta horrengatik, nahasmendu hori ikusten dugu. Badaude unibertsitate ugari lanean, gero gurekin harremanetan jartzen dira unibertsitateak, eta parte hartzen dugu egitaldietan eta ikasketa prozesuetan, oso entusiasmoa badugu, baina nahasmena ere bai. Parte hartze gehiago behar da, elkarrizketa gehiago behar da, eta iruditzen zait, harreman pertsonalak ere ikitzea ere falta zaigula. Erakundeen arteko harreman organizazionalak ere behar direla jakiteko norengana jo, eta bestalde komunikazioa eta argitasuna. Fantastic. Would you ask also to get, for example, more opportunities throughout your university time? Aukera gehiago izan nahiko zen dituzke? Unibertsitatean ikasten ari zaretenean, adibidez, gustatuko litzaizueke industriarekin batera lan egitea, enpresekin batera, pixka bate ezagutzeko, gauzak errealitatean zer nolakoa dira, bai, hori ederra litzateke. Hori da nahi duguna, gure elkartean nahi duguna, webinarrak, prestakuntzarako aukerak, bekadun moduan lan egiteko aukerak, egun bakar batean balitze ere, denbora gehiago beharko genuke,
dana ondo bidean, baina horrek lagunduko lizuke erabakitzen, basogintzan bide bat egin nahi duzun ala ez. Ez bakarrik arkitektoak, ingeniaritza, arkitektura, informatika. Pentsatzen dut beraientzat zailago izango dela basogintzaren bidea hartzea. Baina interesgarria da jakina ezagutza hoiek guztiak praktikara eramateko, unibertsitatean lortutakoak. Bai, oso modu naturalean hitz egiten dute gazteek, ez? Informatika adibidez hartuko lukete baita basogintzan ere. Zer erantzungo zenukete zuek? Nola kontatuko zenuke? Le contrataría mañana. El tema está que es mucho más zein da kontua? Gauzak askoz konplexuagoak dira guk hasieran uste duguna, uste genuena baino. Sensibilizazioa aipatu dugu. Nola komunikatu, nola eman sektorearen berri. Esango nuke, adierazi duzun hori baino askoz konplexuagoa dela. Beharrezkoa da sare lanean jardutea, elkar lanean, zurearen bezalako elkartekin, lehen hitz egin dugu, ni jakiminan neukan, jakin nola lan egiten zuten, ze herrialde askotan egiten dute gainera lan. Eta Euskal Herria etorrita, esan dut uste genuena baina konplexuagoa dela. Zergatik diot hori. Gure sektorari kosta egin zaio, zaila egin zaio komunikatzea, ez geneukan ohiturarik, ez geunden egon behar genuen foruetan, ze gauza bat da gai ez izatea komunikatzeko, baina beste bada foru egokietan egotea, errelaturik ez geneukan, eta uste dute oso garrantzitsua dela sektore batek bere errelato propioa izatea. Bioekonomia edo Sueziatik esan diguten bezala produktu bio hoietan oinarrituako ekonomia aipatzen dugunean, hor datu jakin bat ekarri digu. Gainera, deskarbonizazioaren apustua egin den une honetan, une egokia da. Zein izan da arazo nagusia hemen Euskal Herrian, Europako hegoaldean eta, Europan oro har, gaur entzundakoaren arabera, Andresekin batera proiektu askotan parte hartu dugu, etorgatik batzuk bagenekien. Alegia, produktu oso ondo saltzen da, erosten digute, ez? Alternatiba bat dagoelako hor, askoz poluitzaileagoa diren beste batzuen aldean. Baina, egia da hor lotura ez dugula egin. Produktu oso ondo ikusia dago, pertsona batek erosiko lizuke produktu hori bihar, baina ez nola lortzen duzun lehen gaia, nola lantzen duzu. Naiz eta uste dugun, ziurtagiriak lortu ditugula, errelatuan lan bat egin dugula. Nik uste dut, uste baino zailagoa zela orain dagokion foruetan gaude, Europa mailan, estatuan, erakunde ezberdinetan, eskualdeetan, egunerokoan parte hartzen dugu. Erabakitzeko inguru ezberdinetan, baina ikusten dugu oso zaila dela txipaldatzea. Hezkuntzan ere lanean ari gara, eskoletan, baina irudipen hori dago, ez da zuk ez duzula nire sektorea ezagutzen ez durik, baizik eta mito batzuk dauzkatzula daudela nire sektoren inguruan. Ni gazteago nintzenean, horrela, itzitzen errezagoa zela, baina horren konturatu gara, ez gara frustrazioan eroriko, baina bukatzeko esango nuke oso baldarrak izan garela. Ez gera gai izan adierazteko beste batzuk ari direla modu jasangarrian jokatzen, eta guk ez dugu hori ez dugu lortu hori egitea, ez? Baina gure kudeaketatik guk atera behar genuen.
etorkizuneko apustuak aipatura hemen, baina ez nondik gatozen. Hori ez dugu aipatu, hasieran landatzea zitze egin dugu. Kalte handi egiten digu, nire ustetan, gaizki komunikatutako ikuspegia. Behar bada Latinoamerikan, Amazonian, gertatzen diren gauzen ondorioz, egia landatzearen, ezta. Guk lan hori egin genuen Euskal Herrian 19. mendearen amaiera aldera. Orduan etzegon arboladirik, oso gutxi. Industria navalaren ondorioz, bueno, ia ez geneukan arbolari. Azken 2 mendeetan bestelako zifra batzu lortu ditugu. Oreka bat lortu dugu. Ostodunen eta koniferen arteko oreka bat daukagu, industria bat ere badaukagu, txikia gara, baina garrantzitsua da, Europako hegoaldeko garrantzitsuenetakoa sektore batzuetan. Eta ez gara gai izan, mezu horretan lider izateko, deforestazioa, birforestazioa, gure erazoa kudeaketa mailakoa da. Argi dago komunikazio aldetik asko hobetu behar dugula, baina ikasten ari garela, eta sarean lan egin behar dugu, eta hor bai, aliatu bilatu beharko ditugu beste eragileen artean. Eskerrik asko, Oskar. Bill? Zuere ezagutzen zaitugu nola izan gaitezke sexiago gizartearentzat. Gizartea hobeto ulertu behar dugula, uste dut. Margaret Thatcher esan zuen gizarterik ez dagoela. Baita oker zegoen. Une hartan egin zuena, Reagan eta Thatcherren aldaketa horretan mundu neoliberal batera aldaketa bat egin zuen, ezta? Prezio ezagutzen genuen, guztiaren prezio ezagutzen genuen, baina ez eren baliorik ez genuen ezagutzen. Eta gaur horren ondorioak bizi ditugula uste dut. Baina aipu bat ekarri nahi nuen ona, eta gero 4 puntu ekarriko ditut. Minken, etxetelen Minken, komentarista amerikar bat zen, politikoki ez egokia zan, baina esan zuen, beti dagoela erantzun argi bat, sinpla izango dana, eta okerra izango dana arazo komplexuen aurrean. Nun dago arriskua, modu defensiboan jokatzean, eta pentsatzea badakigula zein den irtenbidea. Ez baitut uste ezagutzen dugunik, eta atzera egingo dut azaltzeko jabetzaren koprodukzioaz, hitz egingo dut, termino berria da, baina itzuliko nahi zorra. Eta azken puntu bat motibatutako ez jakintasuna. 3 minutuan horietaz hitz egiten saiatuko naiz. Jabetza eskubideak aldatu egiten dira denboran zehar. Gaur ikusi dugu nola Portugalgo 23%ak ez duten zer egiten beren terrenoetan. Eskozian duela 20 bat urte lege bat onetsi genuen, lurra aldatzeko, eguneratu dugu, behin eguneratu dugu eta berriro ere eguneratzen ari gara, eta horren arabera komunitateak aktiboak eskura ditzake, naiz eta jabea prestegon ez saltzeko. Komunitateak eskubidea dauka lur hori erosteko, eta hori legeriak babestu du garapen jasangarria garatze aldera. Jabetza eskubideak aldatu egiten dira, biodibertsitatea nekazaritzan babestu zen hasiera horrelako plan batzuen arabera, baina orain mailegu sistema bat dago. Eta jabetzaren eskubideak aldatzen direla ulertu behar dugu gizartearen arabera.
Urrengo kontua, ekosistemen zerbitzuak. Hori zen bigarren puntua, eta hor basoek zerbitzu batzuk eskaintzen ditu. Egurra. Eta beste bioproduktu batzuk ere bai, basotik ateratakoak. Ura, kalitate eta kantitatea, ez berdina dira leku batzuetan eta bestean, eta horiek hobeto ezagutu beharko ditugu. Bioaniztasuna ematen digute basoek. Eta karbonoa atzematen du, eta gutxi aipatu den beste zerbaiteren badago. Aizierako zerbitzuak baten ditu, terapeutikoa da erabate basoa. Eta zentzu horretan garrantzia handia daukate gure basoek, baina hoietako osagai batzuek baloreak dauzkate lotuta, baina beste batzuek ez edo balioak hobeto esan da bai. Eta jakina jabeak balio hori ematen ez bazaio, ez ditu seinale egokiak eman, behar dituen emaitzak eman ditzan. Gizarteak baliozkotuko dituenak. Eta hori arazoa da, nire ustez, gainera aldakortasuna handia dauka geografikoki, alegia espazio ulertu behar dugu, ze Helsinki inguruko baso bat oso garrantzitsua da aisialdirako erabiltzea, baina 100 milako distantzia batera baldin badaude, edozein herritik edo hiritik, jakina hor onartu daiteke produktibitatea izatea nagusi. Beraz, espazio hori erreparatu behar diogu, ondo ezagutu behar dugu espazio hori, eta estrategiak egokiak aplikatu behar dira lekuan lekukoak, eskualdekakoak. Geroko produkzioa aipatu nahi nuen, keixa asko entzun ditugu, esan zaigu ikertzaileak ez diotela jendeari entzuten. Ikerkuntzan txertatzen badugu ideia bat, alegia ikertzaileek ikerketaren galderak hortan sartzea, galderak egiterakoan, ikuste dute oleoduktoaren ideia hori ez da nola zientzialariak beren dorretxotik oso ideia onak ematen dituztela oleoduktoan sartzen dituzte ideia horiek eta gero bukaeran horrek arazoa konpontzen lagunduko dutela, ideia hori esango nuke lelokeria hutsa dela. Nik uste irtenbide hobeak lortu behar dira interfaze baten bidez. Azken aipamenak zerikusia dauka konplexutasunaren aurrean zelako jarrera hartzen dugun, askotan alde egiten dugu ezagutu beharko genituzken arlo batzuetatik, dezer oso gertatzen zaigulako. Nik irudipena daukat gizarteak zeuzkan eskaera horietatik aldendu egin direla, zenbait kasutan. Motivazio razional bate izan dutela beraien ez jakintasunean gure ekosistema honetan. Alegia basoek lagunduko ote diguten gizateriak daukan krisi hoiei aurre egiten. Eskerrik asko. Erantzuna zein izango litzateke, bai, oso ondo dagoela. Esan duzun orain 30 urte gertatu zen, baina orduan komunikazioak ez zion horri erantzun behar.
prozesua soilu egin behar zan, ez komunikazioaren orduan etzan ulertzen. Baina galdera da gizarteak exigentzia batzuk egiten dizkigu, Fermin. Edabideetatik datozen aipamen oie, gizartetik datozen aipamen oie jasotzen dituzuzuk. Esan digute Frantzian badagoela dokumental bat, edabideetan gure sektoraren kontra egiten duena, zuk aditu moduen aztertzen duzu eta esaten duzu. Horrek ez dauka parekorik, ez da? Narratiba erabat okerra da. Baina, no, aztertzen duzu kontu hori gizarteari eta edabidei aurre egiten diezunean, gure egunerokoan. Pero reconozco que verdaderamente, o en el caso de Navarra... Nafarroaren kasuan ez daukagu arazo hundirik gai horri dagokionez. Tenemos encima un político o una politikari bat eukiko dugu gainean, eta urduri jarriko da. Eta beraz, edozein dei baldin badago barantzun bat eman behar zaio, eta asebete egin behar du, ez, politikari hori. Gure erantzunak. Baina nik uste dut hori urduritasun hori kudeatu behar izaten dela, ez politikariarena, beste askorik ez. Guk ez daukagu beste munduko presiorik. Martxoaren 21 helduko da, Laister, eta 350 elkarrizketa egin beharko ditugu, soen eguna izango delako. Egingo ditugu, eta alduguna erantzungo dugu, eta gure mezua erazten saiatuko gara. Baina ez da oso ezberdina izango, ez? Azken 30 urteotakoaren aldean. Egia da, denerako balio dugula, ez? Basoegilek, planifikazioraka, komunikaziorako, ikerkuntzarako, denerako balio dugula, ustez, baina gara ez gara hainonak. Nik behar ditut pertsona dituak zertan komunikazioan, ez? Martxoan 21 bat iristen denean, hitz egin beharko izateke beste horiekin, ez da? Eta ez nerekin beti hitz egiten dut, ez? Politikari ez da hausartzen. Orduan, azkenean, hautapen negatiboz gauden, hor gaudenak hitz egiten dugu. Beraz, ez daukazu inor komunikazioan aditua dena? Nor dauka aditu bat, komunikazioan aditua den norbait, ez nor kontratatu du horrelako aditu bat. Bat, bi, zenbat kontratatu dituzue, 3? 3 aditu, komunikazioan 3 aditu adibidez, zuen kasuan, 4? Bai, zifra bat emango dizuet. Zuetako, nor ari da Twitter erabiltzen, isa izena duena orain. Eta LinkedInen zeintzuk zabete? TikToken? TikTok is the #1 social media platform worldwide. Who's on Instagram? Sare sozialetako lehen plataforma. Nor dago Instagramen? Not privately. Privately we're all on. Ez pribatuan ez. Danok gaude pribatuan ez. Profesionalki esan nahi dut. Instagram and TikTok is the two Instagram eta TikTok currently communicating. Sorry, I didn't look at you, but I think none of you dira komunikatzen ari diren bi gauzak, eta uste zuek ez duzuela eskua altxa, zuk bai, zuk ere oso lan ederra egiten duzu TikToken. Baina zifra bat ematearren, natura konserbatzeko nazioarteko batasunak 22 lagun kontatu dituzte komunikaziora bakarrik ematen dutenak beren izena. TikTok, Instagram eta beste sare sozialetan egiten dute lan hori. Damia, zu eta zure lankideek erabiltzen duzuen tresna bakarra, da komunikazio tresna bakarra iristen dena, gaztengana iristen dena. Ez dute bestelako sare sozialak erabiltzen, ez bestelakoak erabiltzen ditugu, LinkedInen ez dira sartuko,
nun eta ez daukan, gaiak ez daukan adin gehiagokoekin harremana, ezta? Alegia, gizartearen parte handi baten gandik aldendu egin garela horixe eta esan nahi nuena. Nire enpresarekin erronka bera dauka. Nik ez dauka denborari lan hori egiteko. Eta non aurkitu dezaken norbait. Ilobak bat ditut, ilobak gazteak. Eta beraiek esango digute, bai, egin dezakegu, baina hori garestia da. Alegia, mundua oso azkar aldatu da. Eta gutako gehienok presente egon beharko genukela saretan horixe da, uste dudana. Gainera, propaganda negatiboa ere badaukagu, errusietek eta munduko beste leku batetik iristen direnak, eta gero muturreko jendea ezkerrekoak eta eskuinekoak Telegramen eta TikToken dauzkagu albiste faltsuekin, baina gu ez gaude hor. Oskar? This was a regular mention in all of the talks today about communication, clear communication, correct communication. Askotan aipatu da komunikazio zitzen dugu, komunikazio egokia, argia, zehatza, aurkikuntza zientifikoei buruz, horrela arrazagoa baitzaie, bestelako profesionalekin. Behintzat ez da erraza ulertzea ze konplexutasun dauden gai honetan, utzitako lur zail bat ikusten dute, eta, oso orduri jartzen dira, ez dituztelako zikloak ezagutzen. Baina, komunikazioaz hitz egiten dugunean, ikusten dut kezka hori badagoela beste erakundeetan ere. Alegia, alegin bat egin behar da komunikazio kanalak zabaltzeko. Bazkaritan aipatu bezala plataforma, ezberdinak daude publiko ezberdinentzat. Adibidez, kongresu baterako web horri bat beharko zenuke, edo LinkedIn beharko zenuke behar profesionalak baldin badituzu. Mezuak ere ezberdina izan beharko du, ez? Gai zabalagoak nahi baldin badituzu, orduan publiko zabalaren gana helduko diren sare soziala beharko dituzu. Erabaki logikoa da, inbertsio gehiago beharko dituena, jende gehiago, alegin handiagoa, hori guztia positiboa izango litzateke, zertaz ari diren badakiten hoientzat. Mezu sinpleak zabaldu daitezke, sektorekoa ez den jendearentzat, nik uste dut horrela hobeto ulertuko litzatekela. Oskar, uste zerbait esan nahi zenuela? Sí, completamente de acuerdo. Era bat ados? La encuesta ha sido clarísima. Inkesta argia izan da. Implementar redes sociales. Sare sozialetan parte hartu behar dugu, lagunatu behar dugula, gaztei begira. Facebook haztu. Facebook ni planteamos. Planteatu ere ez du ingo Facebooken egotea, baina hori erosiko dizut, horrekin erabat ados nago. Eta horregatik esan dut, komunikazioa asko betu behar dugula. Hori esan da, elitzaidake gustatuko soilik horretan geratzea ez gara tresnak erabiltzen ari, ez daukagu komunikazio gabinete bat, ez nik uste dut hori baino konplexuagoa dela, behintzat gure ikuspegitik, Euskal Herrian. Antes lo comentaba Nelson a la mañana. Nelsonek goizean aipatu du. Ahora en la gestión forestal, todo lo relacionado orain basuen kudeaketan eta egurraren kudeaketan gero eta eragile gehiago dago, aktore gehiago dago. Eta horrek dana konplexuago egiten du, Jamik aipatu du hori buruzko zerbait. Baina nik beste zerbait erantziko nuke. Pisu espezifikoa. Eragile horiek hartzen diren, hortzen ari diren pisu espezifikoa, ezta? Eragile berri horiek askotan harremana daukate ekologiarekin, nire ustetan faltsua dena, lehen ere esan dut, guk izan beharko genuke lider arlo horretan. Baina nolabait pisu hori badaukate, ez? Sektoreak baino pisu handiagoa daukate sektore berri, eragile berri horiek. Gure eskarmentutik abiatuta.
Gure sektorean txipa aldatu nahi izan dugu, ez dugu negatiboan hitz egingo, ez dugu erreakziorik egingo, ez sute badagoenean, egurrezko etxe bat erretzen denean, ez, hor sortuko dugu albiste berri bat, baino positiboan, produktu biologikoak, eraikuntzarako, egin dezagun dena ikuspegi positibo batetik, eta hori landu da. Ez digute albiste bakar bat ere erosten. Davide, orokorrek ez dute horrelako albisterik erosten. Sensazionalismoa bai. Valentzian sute bat pizten denean, deituko dizute, edo baso bat erretzen denean, ere bai, edo istripua gertatzen denean, mendian, horiek dira prentsa generalistaren lerroburuak. Horretaz ari nintzen. Eta horregatik komunikazio dituek babes bat eman behar digute, gako batzuk eman behar dizkigute. Nik uste azterlan soziologiko bat egin behar dela, nola ikusten du gizarteak gure sektore Euskal Herrian, non daude mito faltsuak, ez da? Baso jabeek egin duten lan hori non dago, ez da? Badirudi produkzioaz bakarrikari garela. Bueno, jabe horiek ari dila kudeatzen ostudun proportzio horiek adibidez, ostudunen proportzio handi horiek eta bat. Baina esan bezala komplikatua da, horretan lanean ari gara, alegin bat egiten ari gara, baina ez zaigu errez egiten, profil bate TikToken zabaltzea balitz kontua, bihar egingo genuke, baina nik uste dut askoz komplexua dela. Eskerrik asko, Bill, beste zerbait esan nahi zenuen? Bai, ni sare sozialek eskatu egiten nauten, ze uste dut Pandoraren kutsaren antzeko zerbait direla. Benetako gaiak, naiz eta lanpikaina egiten ari zareten zuek, basuen sektorea sustatzeko, mezu bat hartuko du eta distorsionatu egingo du, buelta emango diote eta aurpegira botako dizute mezueri. Biografia bat irakurtzen ari nintzen, politikari batena. Rory Stewarten biografia irakurtzen ari nintzen, bera, Partidu Konservadoreko lider bat izan zen, baina oso libre jokatzen zuen, eta norbaitek esan zion bere barrutira joan zenean, Lake Districtera galdetu zioten, edo esan zioten nola, galtzak lokarriak erabilita lotzen zituzten, ez? Hori horren ondorioz izugarrizko kritikak jaso behar izan zituen prentsan. Hor, mezua distorsionatu egin zen, eta hor badago arrisku bat, ez da, Trumpen kasuan egiten duena, ez da, sare sozialak erabiltzen dituzte, eta sekulako eragina daukate jendearengan. Eta hori gure alde dijoa, ez dakit. Askotan galdetzen dut hori nire buruari. Guk Trump handugu, handago. Eta nik uste dut, nik elkarrezketa bat eman nuen aldizkari frantziar batean. Ez nuen bioaniztasunari buruz hitz egin, baina leporatu zizkidaten esan ez nituen gauzak, eta barra egin nuen, erantzun egin zidaten, abokatuek esan zidaten, ez, ustazu, bestela, gauza komplikatu egiten dira eta nik ez nuen espero hori gertatzea. Rock and rolleko gira bat egiten ariko banitz bezala da. Bai, komunikazioen kudeaketa behar dugu, baina horrelako gauzen kontra borrokatzeko prest egon beharko duzu. Egia esan operadore asko mehatxatuta daude. Zer egin dezakegu egoera hobetzeko? Errespetua egon dadin langilearentzako eta sektore osoarentzako. Arrazoia duzu, egoera denetan dramatikoa da. Izan ere badaude eskualdeak,
Eskualde horietan, zuaitzei kateatu egiten ziren pertsona batzuk, ez zuten nahi zuaitza moztu genitzan, eta hasi ziren produktu kaltegarriak sartzen makina handien gordailuetan, deposituetan, eta orain makinak erretzen ari dira. Arazo larri bat da. Pertsona horiek ez daude urruti ingurumenaren aldeko mugimenduetatik, kaleetan mugitzen diren pertsonak izaten dira, eta larriena da, ingurumen ministerioak eta nekazaritza ministerioak eseri dituzte pertsona horiek gure mailetan. Eta Frantzian, gaur egun egoera oso konplexua da. Lehen aipatu duzu komunikazioa. Baliokate osoan, hazitik hasi eta arkitektoraino. Hor, elkarrekin lan egin behar dugu. Azken batien, horiek berak dira, Nostradamusekin harritzen direnak. Izan ere, hasieran, etzen egiazkoa, Notre Dameko katedrala berrera ikitzearekin, hau da, hasiera batean ez zirudien posible, ura berrera ikiko zenik ere, eta egin da. Beraz, gainera ikusi ditugu irudiak, zer nolako aritzak dauden, urte askotako aritzak, eta ikusi dugu zer nolako aritz zaharrak erabili dituzten Parisko Notre Dame katedrala berrera ikitzeko. Adibide bat baino ez da, beste asko daude. Badaude pertsonak egunero aurre egiten digutenak, basogintzan dihar dugunon kontra egiten dutenak, gure makinak erretzen dituzte, guretzat oso goera zaila da. Guk, gure Frantziako eskualdean, ekialdean, jarraitzen dugu bizirauten, nolabait. Izan ere, hasieratik, baieztatu dugu, energiaz, gainera, ez garela beste dozen bezalako baso bat, baizik eta baso landatu bat, ekoizpenerako baso bat. Eta ez genuela inolako konplejurik. Eta baso horri esker aniztasuna genuela. Behar bada jarrera horrek babesten gaitu, eta batzuetan zuaitz ostodunak ere erasotzen dituzte, baina itsasaldeko pinuak horre ere irabazi egiten du. Ona da, pinuarentzako batzuentan, timoiari eutsi egin behar diogu gogor, ze bestela itsasontzia ukertu egiten da. Ekaitza dago, baina gogor heldu behar diogu. Guk beti norabideari eutsi behar diogu. Ez naiz marinela, baina metafora bat da. Jakiten badugu norantzkoa zen, iritsi egingo gara, gure helburu horretara. Baina, berriz diot, denon laguntza behar dugu horretarako, maila guztietatik. Guk asko konsultatzen dugu, txikienekin ere, eskolako aurrekin ere lan egiten dugu, haiei ere hitz egin behar diegu honi buruz. Esan behar diegu, baso pribatu eta publiko gauza bera direla, eta ez dagoela desberdintasunik. Tira, bosgarren urteko eskola programan, aste beteko trebakuntza zegoen basoei buruz. Aurrak basoetara eramaten zituzten identifikatzeko, sektore hauetu ezagutzeko, eta hau garrantzitsua zela esaten ziguten, hau da, ongizate sozial eta ekonomikorako herrialdeetan. Bai, horrela da, ni egon nintzen, kontseiluan denbora batez, jarduera horretarako, eta garai hartan arazo bat eduki genuen, oso programa aktiboa zen, basogintza duten eremuetan eta eskualdetan, baina ez zen aktiboa Stockholmen eta hiri handietan. Eta beraz, material digitala sortu genuen, hartara, aur guztiengana iritsi zedin, ez bakarrik basoen zaleak ziren umei, baizik eta denei, programak izugarrizko arrakasta izan zuen eta dauka. Eta egiten zutena zen basoetara joan. Ikastetxeek edukiz zezaketen baso bat dedikatuta edo haien izenean eta deitu egin zezaketen plataforma digital baten bitartez, eskolak eman ditzakegu, hartara aurrak
basora joan alizan daitezen eta han ikasi dezaten, tokian bertan. Oso adibide hona da. Eta gauza bat erantziko dut. Ez dut arazoa minimizatu nahi, aipatzen zenuen hori. Nik esango nuke ekintza terrorista bat dela, da makineria buskatzen baldin baduzu, baina Suedian gertatzen da, adibidez. Batzuetan sensazioa dugu talde horiek boterea dutela. Ia da, 50% beste 50%aren kontra. Baina gero galdetegi bat, egin genuen galdetegi sakon bat, jende suediarrarekin, talde guztiekin, adin talde guztiekin, azkenean 2% zeuden basogintzaren aurka bakarrik. 5% bazuen zalantza eta 20% etzekoen idearik ere, etzuen idearik ere zerrote zen ura. 50% hori, azkenean 5% bakarrik zen, 2%. Bai, honek lotura du, hemen zaudetenok adituak zarete honetan, baina nork ez du euki eztabaida esatxe ginen bat, azken 3 urteotan lagunekin edo familiarekin, bai, altxaskua, joan den astean, adibidez. Biziragunekin, edo inguruan duzuen pertsonekin, kirolaren munduko batzuekin, eduki duzue konversazio desagitxeginik? Bai, ikusten duzuen ez hau gertatzen da. Horrelako egoere jaurregin behar izaten diegu. The Secret Life of Trees in French as a comic and whatever. And honestly, I have to say, I don't zuaitzen bizitza sekretua izeneko komikia dut, frantsesez, eta nik beti esaten dut, espezialista naiz basoetan, baina ez naiz espezialista haurtxoen ipuinetan. Nire familiako batzuk lan egiten dute polizia kriminalarentzat. Medikuak ere bai. Eta ez zaie inporta telebistan ikusten duten hori zer den. Ez du zerikusirik telebistan agertzen den erakin. Eta kriminologo horiei ez diet esaten lana nola egin behar duten. Eta poliziarako serietan agertzen diren errelatoak ez dute zerikusirik egunerokotasunarekin, eta ospitaletan gertatzen diren benetako gauzek ez dute zerikusirik medikuei buruzko maitasunezko pelikulekin. Beraz, ez genuke aluzinatu behar, pentsatuta, norbait diruza irabazten arituko dela horrelako ipuina kontatzen. Markus, 3 minutu. Nik esan behar dut ados nagoela orantxe entzun dudanarekin, orantxe aipatu denarekin. Ez dakit ongi ulertu dudan ala, ez? Baina, bai, ongi dago sare sozialetan egotea. Baina honek badu inpakturik? Bai, eduki dezake. Eta ez badu inpakturik ere, ondo dago. Nik uste dut guk sortu dezakegun eragina, gure familian bertan, izango litzateke, jendearekin hitz egitea TikTok bitartez, gizartea hezkuntzarako elementu ona da. Eta maila ere bai, afaltzen ari zarenean etxean adibidez. Bintzat gure etxean, aita eta ama daude, eta gai hori aipatu dezakete, seme alabekin. Nik isa utzi dut, lehengo Twitter, bestela adikto bat bihurtzen zara. Dena irakurritzeko beharra sortzen zaizu. Eta ez, fokalizatu egin behar duzu, modu zehatz batean, benetan garrantzia duten kontuetan. Hori da nire ikuspegia. Bai, horrengoa mesedez. Bi proposamen horrekin lotuta. Lehenbizi, ondo legoke ez nahastea kalean gertatzen dena eta sare sozialetan gertatzen dena. Pisu handia emate zaie sare sozialei eta badute, baina Markusek esaten zuena gaur goizean. Nik uste dut eragin behar dugula erabakimena duen horren mahaian.
Bi adibide zehatz. Hasteko, Kanariasen proiektu bat egin genuen kazetariak formatzeko. Oskarrek esaten zuena, proiektu bat egin genuen praktika egokien inguruan, hau da, baso zuteekin lotutako egoeren inguruan, eta kazetariak formatu genituen. 2016an izan zen. 2019an, asko txalotu zituzten kazetariak ongi informatu zutelako, eta aliatu izan ziren agintaritzentzako. Hor, koordinaziorako lagungarri izan zirelako. Eta beste galdera bat, eskerrik asko Markus hemen gelditzeagatik kolpea jaso dituzun arren. Kontua da praktika honen gidalerro bat jartzea komunikabideetarako baso zuten inguruan, Europar mailan. Kasu egin diezaiogun Markusi. Gidalerro bat egin dezagun Europa osorako komunikabideekin lantzeko, fake newsak eragozteko. Bigarren, nik Valentzian alabaren liburu batean ikusi nuen baso gintzako langilea zela, persona gaizto bat, zuhaitzak mozten zituena. Eta ikusi dudana da, eskoletan, Valentziako eskola guztietan, liburuetan, badagoela atal bat, basoei buruz, basoen kudeaketari buruz. Galdera, Europan eragina izan dezakegu, Europan mailan programa bat izan dezagun, beharrezkoa izan dadila, zuzentarau baten bitartez, gaitegi gutxieneko bat euki dezagun Europako lurraldearen 50% behintzat. Eskerrik asko. Merci. Peut-être un témoignage pour ce qui se passe également en France. Tira, nik lekukotza bat eman nahiko nuke. Hemen gizarteari buruz ari gara. Eta gu geu ere gizartearen parte gara. Ez daude gizartea alde batetik eta gu bestetik, ezta? Hori alde batetik. Bestetik. Uste dut, gure baliagarritasunari buruz hitz egin behar dugula, hau da, gizartearen egunerokotasunean, Europako gizartearen egunerokotasunean, zertan lagundu dezakegu, zertan izan gaitezke baliagarri baguk, papera egunero erabiltzen dugu, komuneko papera ere bai, salgaiak garraiatzen ditugu paleetan, horretarako egurra behar da, supermerkatuetarako paleak egiteko, eta hori egin behar dugu modu pedagogiko batean, ondo azaldu behar dugu. Frantzian, ardura sozialeko politika bat dago enpresentzat. Hartara, hor, itzegin izango da gure erabilgarritasunari buruz, guk zertan laguntzen dugun, eta zein diren gure helburuak, zerekin lan egiten dugun. Ez badugu ondo azaltzen, gure kontra daudenek naita itzegin dute gure izenean. Nik ikusten dudana da, klima aldaketa arduratuko dela gainera basogintzaren kudeaketaz. Krisiak etorriko dira, adibidez, sutea gertatzen denean, txingorra, haizeteak, eta azaldu egin beharko dugu. Hainbat arrisku daudela esan beharko dugu. Hasteko, lehenbizi, ez badugu orain hitz egiten, politikari batek hitz egingo du, gure izenean, eta Frantziako politikariei behintzat mikroxehetasun teknikoetan sartzea gustatzen zaie, ez ditu ezagutzen, baina gustatzen zaio horrelakoetan sartzea, eta badago beste eragin ba gainera. Ez ditugu gazteak, ez da gazterik egongo, basogintzako kudeatzaile izango duena. Hau da, guk zuhaitza mozten baldin baditugu sektore honetan, eta basoa zaindu ordez, hiltzailea bagara, ez du inork gurekin lanera etorri nahi izango. Baina, hala ere jarraitzen dugu egurrarekin egindako produktuak konsumitzen. Eta horren balio erantzia beste herrialde batetik ekarri behark izango dugu. Eta bestalde oso garrantzitsua paneleko kideen iritzia ezagutu nahiko nuke. Aztertu beharko genuke
eta deseraiki beharko genuke gure aurkarien mezua. Batzuk ez jakinak dira, jakin nahi dute zer gertatzen den, borondate ona dute, baina ez dakite zer gertatzen den. Beste batzuk desakreditatu egiten gaituzte, asmo jakin batekin. Kaltetu egin nahi dituzte egurraren produktu guztiak, hormigoia bultzatuz, plastikoa bultzatuz beste sektore batzuk indartu nahi dituzte. Eta adibidez Nafarroan, Galizian, Frantzian egoera desberdina da. Baina nik uste dut badagoela mezu jakin bat zentzu honetan. Horregatik uste dut antolatu egin behar dugula, tokian tokiko mailan, eskualde mailan, kooperatibekin, USAren bitartez, gogorarazteko zein den gure jardueraren baliagarritasuna. Ez dugu behar adina egin, eta noski gero baditugu beste lanabesak, TikTok, Instagram, eta bar. Baina gogoan izan behar dugu, gogora ekarri behar dugu, guk zertarako balio dugu, bestela beste batzuk egingo dute gure izenean eta sektoreari kalte egingo dute. Azkar joango naiz. Nik nabarmendu nahi dut, oraintxe nire kideak esan duena. Nabarmendu nahi dut zein garrantzia duen mezuak, ados nago gainera, gazteak trebatzearen garrantziarekin. Eta gaur egun ditugun terrorista ekologistak ez zituzten gaur egun beren garaian gai horien inguruan horregatik dira horren sentikorrak. Askok ez dute pentsatzen min egiten ari direnik, asko pentsatzen dute basoa defendatzen ari direla. Eta buruan estereotipo bat dute. Basoaren eta zuhaitz mozketaren inguruko estereotipo bat dute. Liburutegi batzuetan, badaude liburuak, zuhaitze mozketa irakusten dutenak, aizkorak erakusten dituzte, eta kritika bat daukate barruan, eta liburu horiek saltzen dira oraindik ere. Aurrei etzaie irakatsi, etzaie eguneratu hori dena, etzaie kontatu kudeak eta horren berri, baina etengabeko trebakuntza batekin jarraitu beharko genuke. Gero, Kristof eta beste azken galdera badago nun baiten. Frantsesez egingo dut. Tira, nik berriz ere hitz egin nahiko nuke sare sozialei buruz. Bilen eta beste kide batzuen iritzia partekatzen dut. Eta estatistika bat publikatu zuten, izan ere analisi bat egin zen Europako hainbat herrialdetan. Twitter da personen 10%. 10%, personen 10% horretan, badago 1% gauza jarriko dituztenak. Eta argitaratzen denaren 1% manipulatua dago. Beraz, 0,1 pertsonek publikatzen dituzte gauzak sareetan. Sare sozial horiek dira masa manipulaziorako tresnak. Eta hori kontuan hartu behar dugu sareak aukeratzen ditugun momentuan. Eta nik ulertzen dut batzuk errezeloa dutela. Bai, arratzaldeon nik euskaraz egingo dudan berba gero trasladatzen da, ezta? Bai, badau eta egin dugu berba mesutaz, eta sarri guztiok, behintzat hemen badakigu gure tartean zein izan beharko dauen mesua, eta egin duzue berba baita ere zeineri bidali beharko ziegu hau mesu hori, baina nik uste dut gelditu indala, eta ikusin dugu gizarteari begira gauzak zelan trasladatu beharko genduken eta. Baina agian igual gelditu jaku kanpuan edo begiratu barik beste gizarte zati bat nahiko importantea izango dala. Eta nahi dut aipatu alde batetikan legegileak, beste aldetikan administrazioak orokorrean, eta hirugarren aldetik batean alderdi politikoak. Nik uste dut hausek diren eremu bereziak. Oso bereziak eta segurazki egin beharko egin zieken lana oso berezia izan beharko zan baita ere.
Eta gustatuko litzaidake jakitea zuek zelan pentsatzen duzuen horrelako lobby lana egin inberko genduzkine. Eskerrik asko. Super. Thank you very much. And I would like every one of you, what is your statement, opinion on what they have presented? Ba, jakin nahiko nuke, zuen erantzuna, orain. Adibide bat emango dizuet. Duela gutxi, Suitzan, autobus geltoki batean, kide batekin topo ginuen, egurgintzako ingeniaria da, eta biok oso nagusiak gara. Eta esan zidan, talentua eta gazteak kontratatzeko publizitatea egiteari utzi diote, eta TikToken jarri zuten iragarkia, eta bat-batean eskaera ugari jaso zituzten. Hala egin zuten, eta bat-batean jaso zituzten preselekziorako oso jende kualifikatuaren eskaerak. Niretzat oso gauza etorkizunekoa bezala da, oso gauza arraroa da. Baina adibide txori eman nahi zuen. Tira, hasi gaitezen zurekin, galderei erantzuteko. Eta zein da zure laburpena eta zure laburpena eta erantzuna. Tira, galderak multzokatu diko ditut, antzekotasunak ikusi ditu dalako. Tira, galderak entzutean, nik azpimarratu nahiko nuke oso argi ikusten dudala zer nolako desberdintasuna dagoen, hau da, sare sozialak erabili nahi ez ditunen, eta besteen artean, hau da, batzuek ez dute parte hartu nahi, haientzat sare sozialak ez dira garrantzitsuak, eta nik uste dut denok garela kontziente, badago komunikazio arrakala bat, egunean zehar, aipatu dugu beharrezkoa dela komunikazio estilo berrietara egokitzea, ikusgarritasuna lortzeko gure mezuentzat. Eta berrikuntza nahi dugu, teknologia eduki nahi dugu gazteek ere parte hartu dezaten. Nik ez nituzke sare sozialak defendatuko tontakari bat dira, askotan. Nik ez nekien selekzio edo hautaketa laboralak egiten zirenik TikToken, ez nekien. Baina hau aipatu da dagoeneko, entzun dut nik ere. 5%, 2% dira guztiz negatiboak direnak, 5% ez dago seguru, eta gehienak ari dira aspektu zientifikoak bilatzen. Nik uste dudana da, publiko guztiekin konektatu nahi baldin badugu, publiko zabalago batengana jo, nahi baldin badugu, ikusten dudana da, ez dugula hori lortuko alde batera uzten baldin baditugu komunikazio estiloak, gaur egun bilakatzen ari direnak. Eta guk aurkeztu nahi ditugun mezuak, aurkeztu egin behar ditugu mezu teknikoak, mezu zientifikoak. Eta hori nola egin? Komunikatzaile espezifikoak kontratatuta, mezuak bidal ditzaten, helarazi ditzaten. Edo bestela, egin beharko duguna da, kongresuetan hitz egiten den hori baliatu. Horrelako komunikazio estiloak baliatu behar ditugu, naiz eta sare sozialekin lotuta ez egon. Iruditzen zait, arriskua dagoela komunikazio txarra sortzeko. Egunaren lehen zatian, aipatu dugu gure mezuak konpartimentuetan daudela. Arazo zehatzekin lan egiten dugu. Egunaren lehen partean aipatu dugu komunikatu behar dugula gehiago. Eta komunikazio estiloei buruz hitz egin behar dugula. Ez zaizkigu gustatzen sare sozialak, baina beste komunikazio modu batzuk egon beharko dira eta aurkitu beharko ditugu. Komunikazioa bilakaera batean dagoelako. Gainera, argitu nahi ditugu berrikuntza eta teknologiarekin lotutako kontuak. Eta argitu behar dugu eta jakin behar dugu nola komunikatu ditzakegun horiek eta zein diren plataforma egokienak diana desberdinetara jotzekon. Fermin, Bill, Oscar eta gero bukatu egingo dugu. Todo en un minuto.
Tira, hasteko lehen Oskarrak esaten zuena, komunikabideak. Hau da, zenbat mikrofono hurbiltzen zaizkigu. Horrek proportzio zuzena du, hondamendiak izan duen eraginarekin. Ez da gure interesarekiko proportzionala, hori garbi dago. Hau da, nik komunikabidei deitzen baldin badiet, pagoari buruz hitz egiteko ez da inor etorriko. Edo aldizkari lokal bat etorriko da behar bada, pagadi zinguratuta dagoen leku batetik. Beraz, bizkorrak izan behar dugu, zerbait gertatzen denean, mikrofonoak etortzen zaizkigunean, hor gure ideia sartu behar dugu. Ez guk, baizik eta ideia ondo sartzen dakien batek. Nik esaten dut zer esan eta adituek esango duten nola esan. Eta beste alde, beste ideia bat. Ez dut gehiago hitz egingo komunikazioari buruz, ez dut gaina zertxore ulertzen komunikazioaz, baina honek hileta bat ematen du. Etengabeari gara esaten ez dakigu kontatzen, ez dakigu komunikatzen, ez digute uzten, zoitza mosten, Europar Batzordea sastre bada, eta bar. Eta horrela jarraitzen badugu, iktuz bat emango digu denoi, eta besterik ez. Eta zartzen ari gara, eta behar bada soberan gaude. Nik uste dut pixkat postu egin behar dugula, ez da? Basogintzaren sektoreak izugarrizko aukera du. Aukera erraldoi bat du. Errepikatu egin behar aldut. Basogintzaren sektoreak izugarrizko aukera du aurrez aurre. Oso egoera honean gaude, inoiz baino diru gehiago dugu, inoiz baino protagonismo gehiago dugu. Egia da, orain, jende gutxiago dugu sektorean lanean, hori da konpondu behar duguna. Baina ez duguna konpondu behar dugu. Ez dugu beti gauza berari buelta ematen jarraitu behar. Aukera bikaina dugu basogintzaren sektorean eta egin dezagun aurrera. Eta komunikazioa gera dadila adituentzat. Minutu bat baina. Ez da hileta bat. Da, humorea, besterik ez, baina hileta baten antza du. Tira, jarraitu egingo dut esaten dutenarekin. Gizadiaren krisi nagusia klima aldaketa baldin bada, behar bada, egin beharko genukela lana petrolioaren, gasaren alorrean, gure ekonomietako ehuneko portzentaje oso handi bat betetzen baitu horrek. Eta nik badakitzein sektoretan egon nahi duda, nik oso garbi dut hori. Basogintzaren sektoreak oso kontakizun garrantzitsu egin dezake. Komunikatu egin behar dugu. Gure mezua modu eraginkor batean. Ezin dugu hori mugatu. Ezin dugu bakarrik mugatu gure baliokatea hobeto funtzionatzen jartzeko gogo horretara. Hau da, haratago joan behar dugu. Eta egia esan, gure baliokateko elementu asko eduki beharko luken preziotik behera daude. Baina biologian oinarritutako ekonomia horretan, zer gertatuko litzakete, adibidez, hemendik 4, 10, 20 urte barru plastikorik erabiliko ez bagenu? Zer gertatuko litzateke, adibidez, plastikoko silak erabiliko ez bagenitu? Gizarteak, etorkizuneko gizarteak, nondik aterako ditu material horiek? Atera beharko du, edo zerealetatik, edo egurrezko produktuetatik. Hau da, produktu horiek izugarrizko rola beteko dute gizarteak egin behar duen transizio horretan. Ez dago inolako zalantzarik hor, ez dago inolako zalantzarik. Eta Jainko Maitea, ez alda hori mezu zoragarri bat? Eskerrik asko. Oskar, aurrera. Tira, ados nago. Vamos a dejarlo alto, ¿no? Hemos empezado muy negativos y quizás... Negatibo xamarra sigara. Eta ezagutzen dautenek badakite. Saiatu garela, negatibotasun hori aldatzen. Gainera, ados nago bilekin. Iruditzen zait askoz gehiago daukagula komunikatzeko positibotik negatibotik baino. Etorkizuna gurea da. Eta gaur aipatu dugu zer nolako oztopo ditugun horretarako. Eta negatibotasuna atera da, egia da. Baina egunerokotasuneko realitatera hurbiltzen zarenean noski oztopo daude. Ferran, ados nago, saiatu gara.
da. Egin dugu, gure web horrira sartzen denak ikusten du, azaltzen dugu nor garen, zer egiten dugun. Eta mitu faltsuen atal bat ere badugu. Hartara mundu guztiak ulertu dezan, hau da, mito batzuk ezartzen direnak gure sektorean, mundu guztiak jakin dezala ez direla zuzenak. Hau da, eraikuntzarako egurra erabiltzea arriskutsua dela, espezie batzuk onak, txarrak ez hori jarri dugu. Baina egia da, ez dugu jakin nola iritsi. Eta hemen, garrantzitsua da lehen Ferminek nabarmentzen zuena. 100 kilometrora gaude, baina oso desberdin ikusten ditugu alor jakin batzuk, adibidez Euskal Herria, Euskadi eta Nafarroa, desberdinak dira kudeaketan, 80 kilometrora daude. Analisi bat egin beharko banu, esango nuke Gipuzkoa, Araba eta Bizkaiaren artean, ere 3 irakurketa oso desberdin egingo dituzkela. Eta gero egia da hori, tokian tokiko lekuetara eta realitatera eraman behar dela, komunikazio hori. Baina hau, komplexua da. Eta nik lehen gainera ohar bat hartu dut, eta Iñaki horra aipatu duzu, parte politikoari buruz hitz egin duzu. Eta eskertzen dut aipamen hori. Gaur baditugu gure artean hemen politikako ordezkariak, eta pozten naiz. Eta eskertzen dut, ekitalde honen antolakuntza, zuek 3 hemen egotea, plazer bada zuekin egotea, baina alderdi politikoekin eritzein behar dugu. Hori faltatu izan zaigu. Bestela, gure kontu hauek endogamikoak bihurtzen dira, gure artean kontatzen ditugu gauzak, eta ez gara gai kanporantz askatzeko, eta mezu hori garrantzitsua apuntatua nuen, eta hemen, ez gara gai izan gauzak behar bezala komunikatzeko. Baina baita ere, sektoreak, besteak beste, Euskadin nahiko politizatuta dagoelako, mezuak simplistak izaten dira, hau espezie hau ona da, beste hau txarra da, hau ekidin behar da, kudeak eta, tira, hau hori guztia baino komplexua da, eta pedagogia falta da, ezik eta sentsibilizazioa, hori guztiak falta dira, eta horietan lanean ari gara. Eta nik uste dut giltzarria dela eta aspaldiari daukagu. Nola ez garen komunikazioan arduradunak, egurraz bai, basoez ere bai, nik uste dut plan estrategiko bat egin behar dela. Komunikaziokoa, konplexetasun hori dela eta publiko ezberdinetara heldu behar dugu. Asko kostatzen da hezkuntza sailera sartzea, naiz eta hartzen gaituzten. Baina hemen aldatzea zari gara, ez materialak aldatzeaz, baizik eta eraikuntza eredua aldatzeaz, aurreratu egin behar dugu arlo horretan. Eta hau ez da tuit bidez komunikatzeaz, bai, hori ere egin nahi dugu, aurre ikusten dugu, ez, transizio batetaz ari gara, eta hori mezuak igortzea baino askoz gehiago da. Bukatzeko, komunikazio plan estrategiko horretan lanean ari gara, eta esango nuke oso garrantzitsua dela. Fermin, zuk eta biok gutxiago hitz egitea edabideetan. Aurkitu behar dugu nork egingo duen, ezta? Herritarrak konbentzituko dituenak, ditugu sukaldariak oso mediatikoak direnak, edo eta helikopteroetan jasangarritasuna hitz egiten dutenak. Haiekin hitz egin dugunean, sektorea sinesten dute. Eta uste dut haiek hitz egin behar dutela. Ze Ferminek zer esango du, Oskarrek zer esango du. Guri ez diguten mezua erosiko, ze parte bai gara. Eta uste dute gauza horiek, alderdi horiek argi uki behar ditugula. Etorkizuna gurea da, eta hauek dira baliabideak, hauek dira etorkizun horren bila joateko. Eskerrik asko. Monsieur Lafont, est-ce que vous êtes content avec cette journée très riche, très variée, comment dire, en communication, en discussion, avec une ouverture? Pozik altzaude, hemen komunikazio asko egon da, irekia izan da, aniztasuna egon da, bueno, nola ikusten duzu? Hitza emango dizut, mai inguruko honi amaiera emateko. Esperantza manai dizuet, eta adibide bat ere bai, efektu negatibo baten parte da. Gure inguruan ziren alako sute handia gertatu artean, baina alako batean bai bi egon ziren, eta edabidetako lehen horrietara iritsi ziren, estatu batuetara iritsi ziren. Lehen aipatu dut.
Nik zuten kontrako defentsa egiten dute presidentea naiz, erakunde batean, eta, bueno, kazetari holde bat etorri zitzaidan, horretaz hitz egin ezan. Eta mezu batzuk botan ditun. Inoiz ez dugu etxi behar, eventu negatibo bada, bai, baina hori erabili egin behar da, probestu egin behar da, gure ikuspeak aldatzeko. Zuek konifera dauzkatzue, resinak dauzkate, eukaliptoak ez dira, baina koniferak ere hori aldatu egin behar da. Nik egun horretan aldatu egin un argudioa, txinpartarik egon izan ez balitz, ez zen ezer gertatuko. Alegia, zer nahi duzu ezuek, zer nolako arbola nahi duzue? Burdinezkoa, deskolokatu egin ditu. Eta orduan bai, telebistako platueta eragonbiatu ninuten, eta bestelako mezuak ematen dituen, reforestazioari buruz, arriskuez, presioaz, gizakiaren presioz eta bat. Sutearen 84 gizakiak eragindakoak dira, ez da naturaren errua, gainerakoak izan daitezke, ez dakit, tximista. Baina bestelako gauzak esan nahi izan dituen. Elementu negatibo horiek hartu ditzakezu, horiei buelta emateko. Eta beraiek esaten duten hori ukatzeko. Eta gorde elbide horiek guztiak, kazitarienak, eta fitxategi bat sortu, hori TikTok baino asko zobea da. Kazetarien kontaktua gordetzea, asko zobea. Jakina, ez diegu beti errua botako, ez? Ez edabidei, ez sare sozialei, ez, gorde egin behar dira elbide horiek eta noizean behin, gorazteko. Eskerrik asko denoi gaur hemen egotegatik, eskerrik asko antolatzaileei, hauxe ezan helburua. Elkar ikusi dugu, hitz egin dugu, kezka antzekoak ditugu, arazo asko dauzkagu, baina etorkizuneko pista batzuk, aztarna batzuk, bai, modu ezberdinan lan egiten dugu bakoitza gure lekuan, eta bueno, hori etengabe esan behar dugu. Eskerrik asko, koordinatzaileari. Merci aux personnes qui sont venues qui ont été les intervenants aujourd'hui. Merci à toutes et à toutes. Merci beaucoup. Thank you all. We give a big applause to the panel. Larry, I would like to ask you, yes. And I would like to give a very special big applause to the 4 fantastic, beautiful voices who translated the whole day to us. Lovely, lovely, lovely. Fantastic job what you're doing. Great. And it was a pleasure listening to you.